Kaixo, Amets. Arratsaldeon. Hori da, Amets Martínez de Heredita. Hori da. Hori da, osorik esango dugu zure izen abizenak, Amets, eskerrik asko etortzegatik, ongi etorri, gainera badakigu oso lanpetuta zabiltzatela egunotan, ezta? Bai, ez dira egun errazak izan, lanpetuta eta nekatuta inbaten ere bai, eta arduratuta, bai. Bai. Amets, zuzara ikasgune, Gasteizko ikasgune behatokiko koordinatzailea zara. Hasteko, azalduko diguzu zer den ikasgune? Ikusgune da. Ikusgune da Gasteizko LGTBI plus fobiaren kontrako behatokia. 2019an sortu genuen, Gasteizko udalarekin lankidetzan, eta, egiten duguna da, Araban, edo Gasteiz, baina Arabako ikuspegitik, gertatzen diren LGTBI fobia kasu horiek hartu, eta horrekin, hausnarketa batzuk egiten ditugu, materialak sortzen saiatzen gara, pizkate, gertatzen zaigunari aurre egiteko, LGTBI plus pertsonen ahalduntzan ere bai eragiten saiatzen gara gutxienez, eta hori da gure lana. Bai, Amets, eta esan dugu azken aldian lanpetuta zabiltzatela, kezkatuta izan ere berriki ez da, albiste izan dira Bilboko ustezko hilketak, hain zuzen ere aplikazio jakin baten bidez hitzordua egin, eta norbaiten etxean geratu, eta gertatu direnak ez da. Aplikazio bidez harremantzea, Amets, beste bide batzuen bidez harremantzea baino arriskutsuagoa da? Ez, inondik inora, bideak harremanak izateko moduak asko daude, eta aplikazioak ez dira zertan arriskutsuagoak izan behar, ez da, batzutan gertatzen dena gertatzen da, baina gehienetan aplikazioen bitartez geratzen garenean esperientzia onak daude. Eta onak ez daudenean, horiek ere bai salatu behar dira, eta guk ere bai jakin behar ditugu zintzuk diren gure mugak, gaude behartuta egitera egin nahi ez dugun ezerrez. Eta gero samarra dago, aplikazioak gauza askotarako balio dute sexu harremanak bilatzeko, balio dute lagunak egiteko, balio dute gauza askotarako. Nik ez nuke esango aplikazio baten bitartez ligatzea, taberna baten ligatzea, baino arriskutsuagoa denik inondik inora. Beraz, mezua da, beldurrik ez dugula izan behar, beste edozein leku edo kasutan bezala, arriskuak berdinak direla, ez da zentzu batean edo bestean? Arriskuak berdinak dira, eta, egia da, kontu zibili bar gara kasu batzuetan. Egia da aplikazioetan ematen direla, indarkeria mota ezberdinak, egia da, guk gai aplikazioetan ikusi dugula arrazakeria, ikusi dugula lodifobia, ikusi dugula ere bai lumafobia, ikusi ditu gauza asko, eta hoien aurrean ere bai, pizkate guke, jarri behar gara, ez? Osea, horri eutxi beharko diogu kolektibo bezala. Baina normalean, gauza horiek, larria da, baina aurreko astean ezagutu genuena hori ez da ohikoena, normalean ezaten dudana. Esperientzia honak daude, nahiz eta gure kolektiboaren baitan dauden indarkeria horiei ere aurre egin beharko diegun kolektibo ezala. Amets, Gasteizko ikusgune behatokiak hainbat aholku ematen ditu, esaten du zerrekin ibili behar dugun kontuz edo arreta zertan jarri behar dugun. Ze aholku ematen dituzu ezuek? Lehenengo aholkua, eta uste dut ere hasi garenetik maigainan egon den kontua da beldurrik ez izatea. Eta ere bai, senon aplikatu behar dugula. Momentuan, aztertu beharko dugula zein den testu ingurua, zer egin nahi dugun eta zer egin nahi ez dugun, eta guke horiek bilduma baten edo gida baten sartu genituen, oso erraza eta oso laburra den gida bat, beste asko egon daitezke, eta hor sartzen genituen alde batetik aplikazioak nola erabili, bestetik kurruzina ere, kurruzinan zenolako jarrerak egin, izan, norbait gure etxera datorrenean, edo norbaiten etxera guazenean zer egin dezakegun eta zerrez. Eta azkenean, hauetako gomendio bat da, jendearekin hitz egin behar dugula, bai kurruzinan gaudela, bai aplikazioen bitartez, zerbait arraroa ikusten dugunean, gure kasuan behatokiarekin jarri gaitezke harremanetan, edo bestela tokiko eragileekin. Eta hauetako bat, eta nik uste dut garrantzitsuena dela, igual norbait gure etxera ekartzen dugunean, edo gure etxera, gure bidea zuzenean eman beharrean, igual gure gomendioa da, nunbaiten, toki neutro baten, kafetegi baten, o taberna baten geratzea, elkar ikusi, eta momentuan erabakitzea pertsona horrekin pasatu nahi dugun denbora hori ala ez. Ez eskal bat da, esango genioke, nago prez, edo ez dut nahi zurekin denbora hau pasa, eta hortxe amaituko litzateke. Gure etxera datorrenean adibidez,
gauza hola balorezko gauzak baldin baditugu begibistan, horiek entzea, ez? Bakarrik bizi baldin bagara, ez diogu inori ere esan behar, norekin bizi garen, edo bakarrik bizi garen, edo pisukida dugun, edo familiarekin bizi garen, hori ere bai, momenturen baten ekiditu daiteken informazioa da. Baina gerta daiteke ere bai, olako konfiantza bat izatea, ez? Bueno, momentuan ere aztertu beharko genuke hori guztia zer den, baino garrantzitsuena da beldurrik ez izatea. Gidau ez duzu orain egin, ez da azken gertakarien arira, gidau lehendik egina zen eukaten. 2019an, 2020an egin genuen, eta egin genuen jasotzen ari genituelako aplikazioen bitartez, bainbat gauza tentuz ibiltzekoak, ez? Adibidez, norbait bere argazkia biluzik bidaltzen duela. Guk gida honetan esaten duguna, ez diogu inori esaten bere argazkia biluzik ez duenik bidali behar, baina kontuz, bidaltzekotan horrek ondorio batzuk ekarri alditu. Eta horiek ez dira legalak izango, baina behin zure argazkia sarean dagoenean, horikiak kentzea beste kontua da. Beraz, tentuz ibili, momentuan hartu erabakiak, pixkat ere bai ikuspegia izan, hortik pixkat aratago, igual momentuan beharri daukazu, baina gero etorkizunean gauzak aldatu daitezke. Orduan, guazen ere bai, gauzak pixkat pentsatuz, ez? Gero, lehen aipatu dudana, etengabe hitz egin behar dugu jendearekin, imaginatu laguntza behar dugula, ez dakit zer gertatzen zaigulako, bai eraso bat dugulako edo kursian gaude eta derrepente kotxeak ez du arrankatzen. Ongi dago lagunak egitea horrekin, herri mugimendutik askotan ez zaten auzokideekin hitz egin behar dugula, ez? Bakasu honetan ere bai, ez? Kursian dagoen jendearekin hitz egin, orduan jakingo duzu ia aurreko egunetan zerbait gertatu den ala ez, erasoak egon diren ala ez, eta aplikazioen bitartez ere bai, guri batzutan heltzen zaizkigu, behatoki bezala batzuk esaten digutena jo, eske geratu nahiz eta kindorekin eta hau gertatu zait, ez? Informazio hori jasotzen dugu ere bai.